Bueno, arratsaldeon dan hori, eskerrik asko etortiarren. Gaur dakizuen moduen, Amets Arzalius dekogu hemen, Astrako urte-urren ekitarauen barruen. Bera etorri da, Minan liburu egin dela urte batzuk atara eban, publikatu eban Minan liburuen inguruen, apur bat solasaldi bat zabaltzera. Hau zeuzer zabala izango da, horrek esan gure dugu, amaieran aukeri egongo da galderaren babadeko zue dana alakoa eskue altzeu arazo garik eta galdetzeko. Bastante dinamikoa baldin bada, hobeto joango da seinale, osake animetan zaitxuegu horretara. Euki dugu urteurren ekitaldi zen zier, hau da, hirugarren ekintzi edekoguna migrazioagaz lotute lauena, euki duguz idea zurreko lagunek euki genduzan euskeri eta migrazioan inguruen berbaitzen. Gero erroldien eta alderdi politikoan inguruko hitzaldi bat euki gendun bebai migrazioan gaixen kokatut eta hemen dauen jentiek zelan jokatu bierdeuen eta bar. Eta hau dugu hirugarrena eta guretzako plazer handi bada. Eta, bueno, aurkezpenik merezi du, aurkezpena ikeitxiek zentzurik ezpadeko be. Hemen dekogu Amets eta beragaz itxiko zaitxuet, eta gero amaiera zabalduko dugu galderatarako tartio, bale? Eskerrik asko. Bueno, arratsaldeon, amaieran esan du, baina esan nahi baldin badezute edozein momentutan lasai galdetu edo moztu nik pixkat izpidea hartuko dut eta nolabaiteko sarrera edo kokapen bat egin ezake eta gero handik aurrera, solasaldi gisa egiten baldin badugu, nik uste dute hobeto joan litekera. Hasten baldin naiz, bestela, esaten dut ilundu arte, orain ja ilunduta dago, baina hasten baldin naiz luze segitu nezake orduan, saiatuko naiz kimatzen pixkat. Eta egia da azkenean urte batzuk badira gai honen eta liburu honen jiran hizketan nabilena, aurten 6 urte izango dira euskeraz atera zela, eta orduan, behar bada esango dituan gauza batzuk entzunda dauzkazute, handa hemen ibili izan naiz, saiatuko naiz igual beste bide batetik abiatzen, gero azkenean lehen esandakoetara itzultzeko, baina abiatuko naiz, normalean hasten naiz liburu hontara ni nola iritsi nintzen, historia hontara nola iritsi nintzen eta nire kokapenetik pixkat eta ni endaiarra naiz. Eta orduan, abiapuntu erremedio hori gabekoa da, ni muga ertzekoa naiz, eta egia da muga horri txikitan eta nerabetan eta gerora ere, baina batez ere euskaldun baten begietatik begiratu izan diot, eta hala ikasi dugu etxetik eta hala bizi izan dugu etxetik gainera. Baina egia da euskalduna ezen persona baten begietatik begira, ez garai hartan eta aski berandu arte ez ginela sekula gehiegi jarri izan. Eta horrek pixkat 2018tik aurrera bai aldatu zitzaigula perspektiba ikusten hasi ginelako egoerak, seguraski lehen presente zeudenak, baina haizea bezala ez migrazioaren mugimendua bazen gure muga ertzean eta munduko edozein mugatan. Baina haizea sumatzen duzu, baina ez duzu hainbeste ikusten. 2018an bai hasi zen ja beste gorputz bat hartzen eta ikusten eta gure beste begi batzu jazten. Orduan normalean nire esperientzitik ekartzen dut eta gero liburuarekin eta Ibrahimarekin topo egin arte. Pixkat hasiko dut bestera batera uste dut niretzat liburu lanean eta Ibrahimaren ezagutzan badagoelako beste puntu bat, historia hori eta kausa hori bezain, garrantzitsua edo niretzat berezia dena. Eta da bere kontakizuna eta bere kontatzeko ere. Azken finean, hau ez da Ibrahimaren bizitza kontatzen duen historio bat. Hau batez ere da Ibrahimak bere bizitza nola gogoratzen duen kontatzen duen liburu bat. Alegia, memoria liburu bat da ez. Eta memoriak badu oroitzeko gaitasuna bereziki, baina memoriak uste dut baduela sormena baitere. Eta hor, interesatzen zedan alderdi hori alde hortan dut ez. Memoria azken finean zerbait mugitzen dena delako, memoria bizirik dagoelako, eta memoriak
oroitutakoa eta oroitzen dituen puskak eta galdu dituenak lotzeko gaitasun bat baduelako, eta orduan kultura bizi bat bihurtzen delako. Eta hori bereziki da, esango nuke, indartsua ahozko tradizioa handia duten herrietan. Eta are indartsua ezinbestekoa idazten ez dakien jendea bizi den herrietan, idazten ez duen jendeak hitz egiten dituen hizkuntzetan, eta idatziak hainbeste espazio betetzen ez duen bizitzetan, eta hori da Ibrahimaren kasua. Eta hori da esango nuke ahozkotasuna, hori da literatura, eta hori da bere haria. Ibrahimak kontatzen zuen, gogoratzen zuen hortatik, eta gogoratzen zuen hortan batez ere noski bere bizitza puskak zeuden, bere bizitza puska horien artean behar bada berak sortutako loturak ere bat zeuden, eta behar bada berak nolabait emandako forma bat zegoen. Orduan hau da batez ere Ibrahimak bere bizitza nola gogoratzen duen, kontatzen duen liburua. Orduan, ni egia da hasieratik gelditu nintzela nahiko harritua, bistan dena ikutua ez kontakizunarekin, baina baita ere harritua eta larritua bezala, baita ere neurri batean liluratua bere kontatzeko eta ekartzeko modu horrekin ez. Eta orduan, egia da, bukatu nuen azkenean, nola baiteko esaten dut, pekatu bat eginez, galdetu nion baimena idatziz jasotzeko hau. Bere indarra izanik ere, idazteko ahalik ez zuen persona baten memoria bizia, muskulua eta irudimena, eta gaitasuna eta kultura osoa. Baina, berak bien artean azkena harreman luze bat bazegoen atzetik, eta esan zidan baietz aurrera, eta idatziz ekarri nuen nire ustez bere indar nagusia idatzian ez egotea zen historio eta memoria hori. Hau 2018 bukaeran hasi zen, 2018 bukaeran ni Hendaiarra izanik ere orain ez naiz Hendaian bizi, baina bai nahiko hurbil, baina maiz pasatzen naiz hortik eta batez ere onera bidean bezala, askotan berso saiotara bidean, muga ertzetik edo Behobiako mugatik edo Santiagokotik, Hendaiatik Irunera, oinez behintzat bi muga pasabide daude, autoziru, autopista kendu ezkero, eta bi horien ertzean ibiliz, askotan agertzen ziren gero eta gehiagotan, lehen pixkat esandako eszenak ez migrazio bidean, Afrika batez ere mendebaldetik eta Sahara azpitik, hau da Ginea, Boli Kosta edo Kosta de Marfil esaten zaiona, Mali, eta inguruko beste herrialde ugaritatik bidean zetorren jendea, iparralderago joan nahian, iparraldera eta iparraldetik Frantziara, eta hala beharrez orduan Euskal Herria zeharkatzen zuena. Eta hainbeste muga pasata gero bidean, adibidez, Ibrahima bezala Gineatik baldin mazatoz, Gineatik Malira muga bat dago, muga politiko bat esan dezagun, gero ja beste muga natural batzu gasten dira, basamortua bezalakoak ez, baina gero Algeriatik normalean Libia aldera jo gabe iristen dira. Orduan Marokotik beste muga bat, muga politikoa eta kontinente artekoa ez ezik, muga natural izugarri bat bere arrisku eta dimentsio guztiekin ez, itxasua. Hoie guztiak pasata gero, normalean urte bat baino luzeago bidaiak, batzutan 2, Ibrahimaren kasuan kasi 3, batzu luzeagoak ere izaten dira. Iparraldera iritsi nahian eta beharrean, eta adibidez familiko norbait kasu klasiko bat esatearen, Parisen baldin baduzu zai, hori guztia pasata gero beste muga bat zeharkatu behar, eta guretzako esan dezagun erresa baldin bada ere gaur egun, haientzat ez da hain erresa, Irundik Hendaiara iristea, nahiz eta hemen kasik trenbidea pasatzen da ondotik ez, eta trenbidearen alde batetik bestera pasatzea balitz bezalako zerbait izan, bidasoa gainetik gurutzatzea. Gainera trenbidea ere pasatzen da. Trenak berak gurutzatzen du, garraio publikoak, Euskotren da hemengoa, eta Euskotren zuk hartzen baduzu hemen eta iristen baldin bazara, Durangora edo nun egiten den lotura, Zornotzan gero Bilbora segitorez Donostian hartzen baldin baduzu, Hendaiaraino eramaten zaitu. Uste dut Donostitik Hendaiara 2 euro terdi dolako zerbait dela. Autobusak berak zeharkatzen du muga, baina migrante batentzat eta
eta Afrikatik datorren batentzat pasatutakoak pasatuta gero, ez da hain erresa, ez da bat ere erresa, berez, oinez minutu batean egiten den hori egitea, trena hartu eta 2 eurotardik kostatzen den hori egitea, azkean esan dezagun 7 urteotan, gora berak tartean, gehienetan, izugarri zaila, gogorra, garestia eta arriskutsua izan da, harri irreia baldin bada ere, hemen esango nukenak hasik trenbidez alde batetik bestera pasatzea. Gira hortan eta komplikazio horren erdian, hasi zen nolazbait Irungo Harrera Sarea taldea bere buruari forma ematen, jakin gabe zertarako, ikusiz kalera behiratuta egoera gero eta larriago bat zegoela, eta zela jendea iritsi berria, bidean aurrera segitu nahi zuena, nora ezian, desorientatuta, gaua kalean pasatzen batzutan, bestetan jakin gabe nundik erreka zeharkatuko, eta askotan nundik jakin gabe zebiltzalako trafikanten eskutan erortzen ziren baita ere, eta igual 200 euro, 300 euro lehen azgan 100 metroko zeharkaldi bat egiteko. Jakin gabe geroan noren eskutan utziko zituzten. Orduan egoera horri erantzuteko pixkat hasi zen pentsatzen jende talde bat zerbait egin behar zela eta hortik dator Irungo Harrera Sarea. 2018ko udara hasiran ekainean abiatu zena nolazbait, eta geroztik oraintsu arte egunero batez ere oinarritu dena hemen gauden bezala gutxi gara goizeko 10etan bileratxo bat eginez Irungo plaza nagusian, udaletxe aurrean, jende bistan, maitxo baten inguruan aulki batzu jarri, maitxo bat gero desmontatu, goizero 10etan. 10etatik 11ak, 11:30ak, 12ak beharraren arabera, baina astelen astearte asteazken berdin du larun bat, igande, jaiegun, gabon, abuztu, egunero 2018ko ekain hartatik. Eta gero jiran beste hainbat taldetxo esan dezagun, jantziez arduratzeko, jantziak banatzeko, ospitalera laguntzeko, norbaitek paperen alorrean behar baldin bazuen laguntza aholkularitza bideratze pixka bat laguntzeko, eta orotariko laguntzak. Baina batez ere, esan dezagun, muina goizeroko bilera hori. Zertarako informazio emateko, zuek eta nik gutxiora bera asma genezakez, hemen baldin badaude Hendaiara, Baionara nola iritsi, baina asmatuta ere antzaudenean konkretuki Irunen abiatu egin behar da norabait, eta tren hartu edo autobusa edo oinez edo errekatik abiatu jakin egin behar da. Eta migrantea gainera hainbeste muga eta zailtasun zeharkatuta gero bere bidean zehar, iritsi baldin bada, badakiena da, muga lekua den leku bakoitzean nahiko arrisku, nahiko komplikazio, lehen azgain askotan diru xautze erantzi bat, migrantearen burua eta gorputza alerta jartzen dira, ja pasa dituen muga guztien eraginez jakinda beste lerro baten aurrean dagoela. Orduan behar dutena da batez ere informazioa, kokapena, eta bizkat desorientazio horri ordena bizkat eman. Orduan esaten zaina da biraku hemen gaude, hau da Irun, hemen bukatzen da Gipuzkoa, guk Euskaldunek esplikatuko genuken bezala nahi baldin bada, baina batzutan biztan dena esan behar izaten da beste terminologia baten. Alegia hor muga zeharkatzen da eta hor hasten da Hendaia, eta behin horra iritsita gainera normalean azkeneko muga zeharkatzen dute gehienak frantses estatua dutelako jo muga, Paris edo beste hiria hundiren bat. Esplikatzen zaie, ez daitezen biztan dena errekatik abiatu, ez trenbidetik oinez, ez trafikante baten eskutan erori, eta guk jakinik muga lekuan nun dauden eta gainera goizean handi pasabazera badakizu gutxi bera polizia frantsesaren kontrola naizta etengabea izan den azkeneko 7 urtetan, goiz, arratsalde, gau etengabea, kenduta azken aste eta hilabete hauetan. Ikusi baldin baduzu badakizu nun dagoen fluidoago edo nun dagoen gogorrago ze gutxio aholkua ematea oinez abiatu behar duen horri. Behin abiatuko da eta agian entregatuko dute, 2 aldiz eta 2 aldiz entregatuko dute, baina saiatzen zara bide hori alik eta harinen egin dezan aholkuak ematen. Orduan, lehenengo gauza informazioa, eta adibidez arrazoi sinplena da trafikante baten eskuetan ez erortzeko. Bestela, 200, 300 edo are baldin badu gehiago, aterako dio lehenago ja nahiko diru, nahiko indar gastatuta datorren jendeak. Bat informazioa, kokapena. Are gehiago konsideratuz,
zuetako edozein eta ni seguraski Afrikara joan nahiko baldin bagenu, ni uste bihar bertan iritsiko ginatekela. Gaur hegazkin bilete erosi, leku batzutara behar bada bisado bat, baina hori ere internetez aterako genuke ordainduta, eta ni uste bihar bertan iritsiko ginatekela. Ze gutxio, handi datorren bat, gutxi ora bera libre zirkulatzeko eskubidea baldin badugu edozeinek. Beharko luke eta printzipio horren gainean ere noski ematen zaio. Edozeini behar duen informazio laguntza aholkularitza. Irunen gurutze gorri bat ere badago, dispositibo berezi bat, jakinda egoera berezia dela. Eta orduan gaua kalean pasa ordez, nun da hon erakusten zaie, ara lagundu behar denean jantziak banatu eta orotariko laguntza eman. Hori da Irungo harrera sarearen funtzio nagusia. Informazio aldetik, jantzi aldetik, teknikoki lagundu alden hortan. Beste funtzio nagusia bat da eta askotan iristen delako jendea eta presa handia izaten duelako, zue pentsa 3 urte pasatu ezkero bidean eta zu Parisera iritsi behar baldin baduzu, Gernikan esango nuke kasik ere, baina Irunen baldin bazaude eta are gehiago Hendaian, ia arratsalde batera zaude. Orduan presa handia izaten da eta ez da erresa, denbora eta deskansu eta bizkat nahiz eta aholkatu aratezaten. Baina hori bezain garrantzitsua da nire ustez iristen diren migrantei hurbiltasun pixkat, konsiderazio humanua ze gutxio, empati pixkat eta goxotasun pixkat eskaintzea iristen direlako oso normalean begirada makurtuarekin, autoestima bajuarekin eta zauri askorekin, ez bakarrik fisikoak, baita ere esan dezagun beren izatean bertan bidean pairatutako guztiagatik oso apaldua iristen da migrantea. Eta orduan ze gutxio behintzat eskaini indar, goxotasun eta kasi maitasun pixkat abiatzeko, ez bakarrik bidean aurrera, abiatzeko bere bizitzan aurrera baita ere. Hau, esan dizuet, askotan gainerakoa oinarrizko behar izana konsideratzen da, eta hau, denbora, ahalen arabera, neurrian egiten da, baina nik uste dut bestia bezen garrantzitsua izaten dela. Orduan, gutxi gora bera, borobilduz, eta desente borobilduz, 7 urtetan ezagutu ditu Irungo harrera sareak 50.000 pertsona. 50.000 pertsonak esan nahi du egunero iritsi, egunero abiatzen dela jendea. Batzutan 5, 10 eta batzutan 50 pertsona. Eguneroko jarraipen hortan, eta borobilduz 50.000 pertsona. Pentsatzen dugu Irungo harrera saretik eta eguneroko goizeroko bilera txortatik pasatu gabe, beste hainbeste izan litezkela bidea indutenak. Alzuten bezala, edo askotan aurretik pasatzen familiko lagun norbaiten aholkuari segituz, eta askotan baita ere aurretik baita ere trafikante batekin lotuta patua eta ordainduta. Jende asko eta asko, seguraski beste hainbeste. Denei esaten zaiena da baita ere, behira nahi baldin baduzu Paris, Marseilla, Toulouse behar duzun lekurazu, hauek dira bideak, bistan dena joan behar duzun lekura segitu, nahiz eta ez zen behar bada erresa izango lehenengo pauso hori, baina baitaren nahi baldin baduzu hemen gelditzeko eskubidea baduzu, alegia esaten dena asiloa eskatzeko eskubidea. Edozeinek badu, ez bere herrialdea ez beste nunbait baldin badago, asiloa eskatzeko eskubidea, hau da, han gelditzeko eskubidea, simple esan da, nik aulki hontan eoteko eskubidea hemen, Gernikan ni inor hemendik hartu eta espulsatu gabe beste herrialde batera ez. Hora hau oso simplea izaten da esplikatzen, zeitik gaur egun Palestinartik letorken batek, Gazatik konkretuki, edo Ukrainiatik edo Errusiatik, zeitik hemen eoteko behar izan eta asiloa eskatzeko eskubide hori du, eta ze arrisku du herrialdera entregatuz geroz, ez dago esan beharrik. Esan behar dena da, ez Gaza, ez Ukraina, ez Errusia, hainbeste agertzen ez diren eta hain bisibleak ez diren, eta zoritxarrez antzeko egoera bizi duten herrialde bat baino gehiago daudela, batzuk Afrikan. Eta gerra konkretuki izan gabe ere, batzuk gerra betian, gerra konkretuki bizi gabe ere, edo errepresio politikoatik, iritziatik edo sinismenatik, edo hizkuntza, kultura, edo orientazio sexualatik, beren bizitza arriskuan daukaten jende, lurralde eta herrialde asko daudela,
gerrak bezalako arriskua edo antzeko bizi arriskutik ihes egiten dutenak. Orduan, asiloa eskatzeko beharra, biztan dena beste nonbaitetik datorrenak, izaten du askotan behar gorria. Ez dena erresa da Afrikatik zatozenean, ez beste lekutatik ere, baina Afrikatik zatozenean eskatu bai, baina eskaera hori gero gauzatu dadin eta bukaeran lortu, baina eskatu edo zeinek egin lezake. Are gehiago, Europako arau batek dio, edo protokolo batek, bakarrik eskatu litekela asilua Europara sartu eta zuk lehenengo pausoa eman duzun herri hartan. Hau da, Andaluziatik iristen baldin bada migrantea Ibrahim Aretxizen bezala, edo gaur egun batez ere Kanarietatik. Ezin dute ez Frantzian, ez Belgikan, ez Alemanian beren prozedura hori aurrera eraman, bakarrik Espainiako estatuan eska dezakete asilua. Eta han abiatu prozesua, nahiz eta ez jakin nola bukatuko den. Orduan, hori denei esaten zaie, honek esan nahi du iparraldera pasa orduko, ja paperak lortzeko aukera edo nolabaiteko babesa edukitzeko aukera askoz ere zailagoa dela. Asko zailagoa, lehen zaila baldin bada hemen. Hala ere, 50.000 persona baino gehiago ezautu baditugu, gelditzen saiatze erabaki dutenak izan dira 50 baino gutxio. Beste denek bidean segitu dute. Askok persona konkretu bat, familiko bat, destinu bat bazutelako, eta beste batzuk bidean egindako lagunen pausoari segiz. 50 baino gutxio izan dira asiloa eskatzea erabaki dutenak eta saiatzea bide hortan. Hortarako Irunen komisaldegira joan behar da, Polizia Nazionalarena, eta zuk asilo eskatzaile bezala aurkeztu zure burua, paper batzu bete, eta gero halako egun bat jartzen dizute, askotan hilabetetara, eta han zure historia kontatu behar duzu. Alegia, zertan datzan, zure hemen eoteko beharra, zertan datzan, entregatu ezkero arriskua, hau eta hura, zure historia kontatu behar duzu. Ahoz, orduan ez da bat ere erresa, pentsatuko dezutena, migrante batek bere etxeko historia, bere bideko historia, bere oroitzapenak, bere zauriak, bere doluak batzutan, bere kulpabilidadiak. Korapiloi eitirak hastea, ez etxeko baten aurrean, ez lagun batzuen aurrean, are gutxio komisaldegi batian, baina kontatu behar izaten dute, asiloa lortzen saiatzeko bide hortako etapa bat bezala. Kasualidadea izan zen, baina Ibrahima izan zen asiloa eskatzea erabaki zuten gutxi horietako bat. Beste 50 baino gutxi horietakoekin batera. Ibrahima izan zen bat. Eta jakinda ahozko kontakizun horri aurrein bertziola komisaldik handik hilabetetara, Ibrahima eta bestei hasi ginen eskaintzen voluntario taldetik. Nahi baldin bazuten, eta guri kontatzea nolazpait, ikusten bazuten edo berdin bazitzaien, batzuk ez zuten indarrik. Guk egingo geniela elkarrizketa txiki bat eta horrekin dosier txiki bat. Behintzat idatzizko makulu bat eramateko 100 hartan komisaldegira. Eta Ibrahimari ni horreatik hasi nintzen, bere haurtzaruaz galdetzen, bere kontatzen bideko goraberak, etxekoak, gero Mali eta Libia eta hau eta hura nola iritsi zen. Ez liburu bat egiteko intentzio batekin, baizik eta dosier txiki hori egin asmotan, azkenean berak egun batian komisaldegian Donostin kontatu beharko zulako bere historia. Ibrahimak iritsi zenean eta dosier hori egiteko lehenengo elkarrizketa egin nionean, behintzat izenak, abizenak eta ortografikoki alik eta ondo idazteko galdetzen nien, idazteko niri kuaderno batean izen, abizen, sorteguna, Ibrahimak idatzizun Ibrahima, Balde, sorteguna galdetu nion eta idatzizun 89, 0804, abuztuak 4, eta gero galdetzen nien beren sorterria alegia Ginea bai, askok esaten dizute Konakri ez, lupa horreraino iristen delako hemendik batez ere guretzat ez. Baina esaten dizu, baina zu beste Konakriz gain herriska bateko baldin bazara edo idatzi hemen. Eta Ibrahimak beren herriska da Tiankoi, Ginea barrukaldian, herri txiki bat, 6 izkikua eta hasi zen idazten, eta idazten hasi zenean konturatu nintzen sekulako zailtasunak zeuzkala 6 izki horiek josteko. Eta beretzat erresa ez baldin bazen niri aitortzia, Ibrahimak idazketa eta irakurketa oso atzenduak zeuzkan eta etzun kasik idazten eta irakurtzen. Alegia, ariketa hau egiten hasi ginenean, nere buruan ez baldin bazeon, Ibrahimaren buruan are urrutiago liburu bat
egiteko ideia, liburu bat idatzi. Ulertzea ere etzan erresa, zer zen liburu bat egitea. Eta hasi ginen dosier hori egiten. Eta goratzen naiz hasierako galderetan, eta bizkat, bide egiteko, ez? Zera korapilorik minenetik hasten ere, eta bide egiteko haurtzarua eta hau eta hura. Eta momentu batian galdetu nion ia gogoratzen zen eskolaz, ez? Eskolan urte gutxi batzuk pasa zituen, Konakren eskola publiko batean. Ia ze ikasi zuten, edo esan zian, eskolan erakutsi ziguten frantsesa, dena frantsezen. Frantsesa eta gero apenas beste ezer, esan zian. Baina goratzen naiz 3 gauzarekin. Bai, 3 gauza nola erakutsi zizkiguten, eta 3 gauza horiek buruan zeuzkan eta esan nion, ze erakutsi zizuten da esan. Mira, bat, bidea nola zeharkatu esan zian. Zubiratzen zu ezkerrera, eskubira, eta zeharkatzen zu bidea. Hori bat. Gero esan zian, 2, erakutsi ziguten personak errespetatzen esan zian. Bai, personak errespetatzen dituzu hori hola delako takit, hori 2. Eta gero esan zian, eta 3, eta hasi zen gogoratzen, eta pentsatzen, eta behira alde guztitara, eta esan zian, 3 ez naiz gogoratzen. Ba, uste di importantea zara. Baina ez naiz gogoratzen esan zian, 3. Eta gero berri esan zian, 3 gauza horiek erakutsi zizkietan eskolan. Eta esan ja, harrituta gelditu nintzen, mutiko horrek, eskolako oroitzapenak, eskolako irakaspenak, 3 gauza, kontatzeko modu hori, zerrendatzeko modu hori, inozentzi puntu hori, nik esan dezakena, nahiz eta igual hasten bazea pentsatzen, hau ja, nire denai ematen dugu beste dimentsio bat ez, baina egia da, bidea nola zeharkatu, izan liteke baita zure bizitzari kontu pixkatein behar duzu, zure bizitza zaintzen, 2 personak errespetatzen, gaineratekoak, hor etika bat ere ulertu liteke, zuria, kolektiboa, besteak, 3 etzan goratzen, sartuzun ikasi zitunen multzuan, ze modu berezia esan nun. Erantzuteko, instintiboki, ze Ibrahima etzan pentsatzen nion nola erantzungo diot galdera honi eta bezperatigia antolatzen bere diskursua. Etorri zitzaion, gogoratzen zituen puskak ziren, josi zituen, eta eman zian, ze modu berezi esan. Konturatu nintzen hor, bazeukala mutiko horrek ahoz adirazteko gaitasun bat, bitxia, arrarua, eta neurri batian bere arrarotasun hortan ederra zana baita ere. Bere literatura, bera kontziente izan gabe, bere literatura. Eta orduan, estilo bat, ahots bat hain berezia ikusi nion, esan dosier bat egiten ari gera hemen, baina mutikonek ze ari berezia, eta nire ahozkoa eta hor konexio bat, eta nik harrapatu nindun, eta ez zizetan errexea egin zeren eta pixkanaka bere historia kontatzen ari zanean, eta egun desberdinak izan zian, baina historia gerota, esan behar, gerota dimensio handiago hartzen ari zan, larritasun izugarrikeriak, bortizkeria handia, nik imaginatzen ez nuen gaur egun, eta orain zoritxarrez, egongo dana ez, esklabutzaraino, Libiako pasarteak izugarria. Migrante baten kondizioa Afrika iparraldean zehar eskutik eskura, metro bakoitza aurreratzeko, diruz ordainduz, larrutik ordainduz, biziraupen proba etengabe bat, eta bortizkeria eta krudelkeri bat izugarria. Baina aldi berean hori kontatzeko modu bat hain berezia, egun denak etzean berdina, baina hain berezia, sanun, kasik zaila egiten zitzaidan kokatzia, zeren eta alde batetik olako mindura bat ematen dizu ez, edo hain gogorra egiten zaizu, baina bestetik hain egiten zaizu ederra esan banezaken nolazpait, hain arrarua. Hori josteko modua, orduan gelditzen zea ezakizula ze ari tira barti duzun, eta biak batea iristen zaizkizu, eta bi horien artean gelditu nintzen nolazpait harrapatuta. Aldi berean noski, ariketa hori egin bitartean, hemen gu eserita gauden bezala zen, hurbilago.
Eta harreman bat sortzen da, ez? Harreman bat, eta nik beste hainbat dosierrein ditut, eta jende gehiago ezagutu, eta harremana, eta lagun harremana baita ere, baina hau ja bizitzaren misterioa da, eta batzutan izaten da kimika gehiago, zetan gutxio, eta holako lotura bat, ez? Edo Ibrahimak esaten duen bezala, mugimendu bat gure artean. Esan nun, ze berezia. Harremana, lotura laguntasuna izendatzeko ez mugimendua esan zuen. Geoten da mugimendu bat gure artean. Bere arrebei buruz izana. Eta baina hori da, ez mugimendu bat, eta ari bat mugitzen dana, eta horrek lotzen zaitu, eta orduan lotutako ari horrek ematen dizu indarra baita ez. Saiatzeko, beste denekin saiatu baldin bagara, nik, kasualidadeak gurutzatu eta ezagutu arazi eta hurbildu gaitun persona honekin, saiatu nahiko nuke zerbait egiten ez. Dosiar bat iten nahi gera. Beste dosiar batzuen ibilbidea ezagutzen nun, esan behar zoritxarreko ibilbidea, naizta asiloak eskatzen zituen elementu guztiak eskutan izan, beste batzuen kasuan, bai arrazoia, bai frogak, dokumentuak denak eneuzkan, hala ere bukaera txarra izan zuten. Pentsatzen nun Ibrahimarenak ez zula bukaera hobea izango, zoritxarrez. Historia hau ez da kontemplatzen hemen persona bati babesa emateko histori bat bezala. Orduan, lotzen indun ari horrek, esan dizu, ia zein genezake, eta hor hasi nintzen pentsatzen pixkat, dosier hortan bukatzia ez, han komisaldeiko destinu hortan. Penalitzake igual beste zerbait, eta hor hasi nintzen pentsatzen, igual liburu bat, edo beste forma bat duen zerbait, eta hor hasi izan gorputza hartzen pixkat hau, ez? Baina esaten izot, hasieran inundik ere pentsatu gabe hau egiten ari ginenik, bidean zehar ere argi eduki gabe eta gero ja momentu batetik aurrera, eta berekin hitz eginez, eta esan dizudan bezala momentu batean ja, bai esan nion, nik uste dut, honek eta zuk ahoz eta memoriz eta kasik-kasik esango nuke haragiz kontatzen duzun hori, nik uste idatziz jasotziak merezi lukela, ezagit zuretzat, baina bai guretzat, eta hemen ulertzeko gauza batzuk hobeto eta ikusteko. Eta orduan, berak aurrera intzun, nahiz eta ez zitzaion erresa. Berak aurrera intzun, eta ezakit ze zentzu ikusi zion, behintzat ulertarazten saiatu nintzen zer suposatzen zuen honek. Imaginatu gaur hemen egon nintzala izketan. Baina ze bide ukizezaken nire aurre ikuspen optimistenetan ere. Berak, iristen bazan zer zetorkion kontziente izan zedin. Urruti neon gaur hemen izketan eotetik, baina esplikatu nion eta aurrera intzun. Zentzu bat ikusi zion eta horra ginen forma ematen bizkat. Orduan batetik bazeon harreman hori edo mugimendu hori. Bazeon berezikin ere ustez garrantzitsua dana kontakera hori, modu hori, berezia edo ahots bat. Eta gero bazeon nola ez zoritxarrez ez. Histori bat. Histori bat edo zein migrantek isilik pasatzen baldin badira ere beren zakuan edo beren motxilakikian ekarriko duna. Dudik gabe. Lehen esan baldin badet 50.000 baino gehi hor batez ere mutiko gaztiak, baina ez mutiko gaztiak bakarrik emakumiak. Aurrak, perfil guztiak sartu genitzake. Edo zeinek ekartzen du olako bat edo olako bi, edo gehiago bere motxilan eta bere zakuan isilik, ahoz kontatu gabe, idatziz jaso gabe, baina bere baitan. Orduan edo zeinen historia bezalakoa eta aldi berean berezitasun batekin. Ez dana bakarra izango, baina bai nahiko bakana. Eta berak esan zidan, ni Europa nago, baina nik ez nuen Europara etorri nahi. Orduan horrek pixkat ja logikare hautsi zian, esan zian, naizta ulertu jakine. Europara etorri nahi, seguraski inork ez Europara etorri nahi. Zeinek abiatu nahi du bere herritik. Bere lurretik, bere etxetik, bere ingurutik. Behartuta, indarka, inork ez. Nik uste dut, beren bidaia planifikatu duten migrante denak direla. Naizta bide hori pentsatu, beren lurrari, esango nuke, bularretatik kendutako aurra. Baina are bereziago, esan zian, eskenik ez nun pentsatu erein, enintzen abiatu erein, enun planifikatu erein, ez nun nahi Europara iritsi. Gainera, ze histori berezia hor bado beste galdera bat ez. Orduan ze pasada, zerk ekarri du,
bera ez bada abiatu, eta berak ez bazuen bide hau egin nahi. Bueno, bat historia, bi estilua, ahotsa, eta hiru harremana horrek guztiak egintzun pixkat dosiar hori bihurtzea guain eskutan daukadan hau, euskeraz ez, duela 6 urte. Orduan, bideo hortan egia esan ari asko atera zaizkit, nik segitu nezaket tiratzen, baina zuek momentu baten airean utziko dut zuek galdetzeko bestela segitzen da, eta egia da ari asko atera zaizkit, eta bat bereziki izan da pixkat, kontu pixkat eskatu didana eta kezka berezi ematen didana, eta inkuso liburu hartzen bada eta hasten naiz irakurtzen, oraindik ere buruan daukan zerbait, eta da gauza bada histori bat idaztea, beste gauza bada histori hori nola idazten dazun. Are gehiago, zori gaitzez, ez da hau bizipen harinak, edo humorezko kontakizun bat, edo maitasun harreman bat izan daitekena baita ere, baina honen atzean dauden bizipenak gordinak dira, gogorrak dira, eta sufrimentua bizirik dago oraindik esango nuke. Orduan, uzten zaitu kezkaz gainean ohituta nago esan dezagun bersotan gure egunon eta txarretan, eta hori dena gutxura asumitzen duzu ez, eta zure hutsegiteak baita ere, eta askotan hutsegitea esan dezake, bersoa nahi edo ez komunikazioa da, komunikazio hortan, edo zein gairen aurrean eta askotan egoera tragikoen aurrean bilatzen duzu komunikatzeko modu bat eta hunkitzeko modu bat, eta hor gauzak nola itzularazten dituzun eta hitzak nola erabili, gero pentsakor gelditzen zea ez, hor badago baita ere minaren erabilera bat, nahi gabe, nahi eta bapatekotasunaren imperfekzioan gero askotan pentsakor uzten zaitun ez. Eta orduan, gaizki eta definituta eta lodi izan da nolabaiteko sensazionalismo batean erori zindezke, putzu hori zeinek ez du ibili ez, nahi gabe. Baina hau ez da bapateko zerbait ez, hau da zuk nahi duzun arte eskutan edukitzen ezaken zerbait, atera arte, eta orduan beste ardura maila bat eskatzen du. Eta egia esan niretzako izan da kezka handi bat nola idatzi, jakin da historia honen atzean zauri bizi bat daula. Gutxienez zauri hori gehiago zabaldu gabe. Uste telebistan batez ere, telebistak ere azkenean elementu audiovisualak ditu, eta bere musika eta bere irudi, askotan itendan bezala oinaziarekin espektakulorik egin gabe. Jendearen bila eta jendea lotzeko akrobaziarik erabili gabe inoren sufrimenduakin, eta ahalik eta moduik erresa da esatia, ez da hain erresa eitia edo nun daude mugak, baina ahalik eta moduik duinenean presentatuz bera. Ez bilatuz bakarrik azkenean irakurriko dunaren, entzungo dunaren inpaktua, baizik eta lehenengo plano batean ekan honek eta hemengo hitz bakoitzak Ibrahima bera edo bere familia, bere atzena nola inpaktatzen du. Horre inpakto bat dago. Orduan, ekilibrio hori izan da, niretzat esan nezake burua uste handiena eta importantiena. Bilatzea nolabaiteko etika bat eta etika horren araberako estetika bat baita ere. Kontakizun honi, idazteko moduari, eta jendearen eskutan uzten dezun horri. Saiatuz batez ere inoren oinaziarekin akrobaziarik ez egiten, bai lekukotasuna ematen, nola ez? Lekukotasuna ematen gure herriak eta gure sistemak eta gure Europa ere interpelatzen du, nola ez? Orduan lekukotasun bat ematen bistan dena, ze gertatzen den, gure eragin zuzena baita ere daukaten herrialde horietan, Libia, Maroko, nahi baldin badeu Mauritaniaraino jun, gaur egun Turkia, Tunez finantziazio zuzena Europatik. Askotan migranteak modu goxo batean esateko desanimatzeko. Eta retenitzeko finantziazio zuzena urteroko orduan, gure sistema hau parte dan horren lekukotasuna ematea bistan dena. Bere alderik ilunenean baita ere, baina hor zebilen persona hori alzen neurrian babestuz. Holako ekilibrio bat bilatzen ibili naiz idatzi deten demora guztian zehar. Oinarrituz bere ahotsaren ari hortan,
horrek esan ematen zidalako olako giltza bat ate askotatik pasatzeko, eta bereziki galdera hauen aurrean ere nola jokatu erantzuteko, berak bazekarren olako ahots bat batzutan inozentziaren puntu bat eduki izakena, eta orduan hortik, pixkat trazatuz bere bidea. Baita ere, beste hizkuntza batian, euskeraz, noskinik egitekotan euskeraz egin behar non, berak ez zite euskeraz eman, berak frantsez eman dit, esango nuke olako frantsez nerea bezala, mugatu prekario batian, frantses horren atzean beste hizkuntza bat da olako, eta da bere kasuan pularra. Pularra nire ustez bere irudimen hizkuntza, bere pentsamentu hizkuntza, bere memoria, pularra. Hori bere burua frantsesera itzuliz, zeuzkan erraminta prekarioekin, eta horri euskeraz bilatuz bere tonua. Orduan hau izan da baita ere, hizkuntzak boteka erabili ditun istorio bat, nik uste dut euskeraz idatzia, baina frantses kontatua, baina pularrez pentsatua. Orduan, baita ere niretzat hori izan da beste burua uste bat, eta aldi berean, sormen lan bat, alde hortatik, euskeraz bilatzea bere musika afrikar hori. Eta bere gauzak ikusteko eta esateko modu hori gure hizkuntzan. Nahi edo ez, hizkuntzen bote bakoitzean erliebe puska bat galtzen da. Hizkuntza bakoitzak ere bere alfabetua du, bere musikalidadia, bere esateko moduak, eta orduan nik jaso nuena frantsesez, eta frantses esaten ez diren moduan gauzak. Frantses batek esango lukena, hori gramatikalki, inkorrektua, impertinentia, eta nik esango nukena. Askotan frantses pertinente korrekto bat, baino magiko gua, nire ustez. Hor badaulako beste irudimen bat. Horri nolazpait euskeraz bilatuz bere tonua eta harmonia. Hori izan da nire lana, ez? Pixkat maskara bat egitea, baina maskara transparente bat zen neurrian ez ikusteko maskara bat zeola hor. Olako zerbait uste izan da, eta esan dizudan bezala, hartzen badet berriz liburua eta hasteman naiz irakurtzen, oraindik ere segitzen dit. Kezka horrek eta da, esaldi bakoitzak edo parrafo bakoitzak edo orrialde bakoitzak, berak nola irakurriko luke, nola ikusiko luke, bera nola gelditzen da. Batez ere kezka etiko hori izan da pisu handikoa. Eta saiatzen zea horri erantzun bat ematen, segurasko batzutan hanka sartuz. Eta beste batzutan ahalik eta ondoen ateraz hanka hori. Baina berari ispilu hau presentatuz. Hau izan da pixkat nire bera ezagutu 2018ko urri bukaeran, urte betera atera bagenun liburua, bitarte hortako burua ustia eta eskulana. Bien artean egina, baina bukaeran neuk forma bat eman behar izan niona. Eta oain guztien dizu da, arian nahi daldi badezu da. Airean nahi oso galdetu edo zuk edo... Gu galdera batzu prestatu eguz, baina edozein momentutan hartze duzku eta galdetu arazo barik bai. Impactoari buruz egon zen ederretan arduretzen zaitzula liburu horrek eukial izan duen impactoa. Gero alizen dozu balore eusen impacto eukideuen alde batetik Ibrahim eta beran familitzen, baina impactoa proa globala guazen. Liburu euskeraz idatzi dozu, baina hizkuntza pilo baten itzuli da, aita santuen eskuetaratu zen, gomendatu deu, gero eukideu alkance global bat eukideu, ez da horrek impactorik eukideu beste eskala baten. Bai, impactoek elkar jotzen dute baita ere ez, eta orduan lehenengo impactoa eta nire kezka nagusia zana zan bera ez, Ibrahima nola sentituko da. Eta hori egia esan zan momentu batean arazo koskor bat, zeren eta pixka paradogikoa da, baina liburu hau idatzi du, liburu hau irakurri ezin duen persona batek, ez? Orduan, are gehiago, arduratua, nahi nulako bat bera kontziente izan zedin emez etorren guztiaz. Baina idatzi zuen, baina ezin zuen irakurri. Ezin zuen irakurri begiz, egun batean nire buruan galdera hau zebilela eta mailu hau joka, konturatu nintzen, ezin du irakurri begiz, baina irakurri dezake belarriz ez. Hortarako, ni hasi nintzen garai hartan oinatintzeon Ibrahima eta oinatira juten eta nola baiteko lehenengo bersio bat bukatu siamarra naiz eta gero zuenetak. Baneukanean berari irakurtzen hasi nintzen frantsesera itzuliz bapatian. Berak esan ziezadan ez, hau ezagit edo konturatu nendin berari zerk igual min ematen zion, zerk ez? Zer agian ez nuen ondo ulertu.
Zer, orduan, hainbat arratsalde pasa genitu nola, batez ere lehenengo inpakto horrengan pentsatuz, inpakto horrekiko nire arduragatik. Berak ere jakiteko zer zetorren dena. Erdiraino edo iritsi ginen, hainbat arratsalde eta gero, eta berak esan zian momentu batean, amets, bukatu inbertegu ariketa hau. Beretzat nahiko gogorra izan bazan kontatzea, osteraren zutia. Orduan, esan nion, Ibrahima, utziko dugu hemen, eta esan zian, esan zian, bera. Zu bukatu, baina nik irakurketa edo entzun menarik edo hemen utziko dut. Eta orduan pentsatu nuen bezala bere egoera psikologiko, morala, zaintzia, liburuaren koherentzia, muturreraino zaintzia baino. Orduan, hola erdi konpondu edo erdi arazotan segitu nuen galdera horren aurrian. Beregan ze inpaktu esango dizut, elementu bat badakat konturatzeko. Ibrahima, noski oneraino iritsi baldin bagea, Ibrahimak aurrera egin du aldi oro, bai euskeraz ateratzeko, bai itzulpenak, bai antzerki bihurtzeko. Ibrahimak erabakimen guztia eduki du, eta bien artean egin dugu aurrera, eta berak egin du aurrera. Hau esan behar da baita ere, zu migrante bati zer nahi galdetzen diozula edo eskatzen diozula normalien baietz erantzuten dizu. Baina baietz erantzuten dizu, ezakit nik berak baiezko hori barruan senditzen dulako, baizik eta zu zaudelako eserita hemen eta bera senditzen delako lurrian eserita ez. Eta orduan, hori aspalditik nik deskubritu da nekan harremana desorekatua danean. Ez da bat ere erresa, bidean biak modu berdintsu pareko batean aurrera egitea. Orduan zein da horren soluzioa? Bat, baiezko hori baino pixkat gehiago zuk miatu berdezu, benetan bere borondate maila. Bukaerako erantzun perfektorik ez dakazu, zeren eta baietz esaten dizu eta baietz aurrera, baina ez dakizu bere ziurtasun maila zenbaterainokoa dan. Nerea ere ez neuneko egunean bermatzen, baina nahi nun bera minimoki ontzen eta ez nik indarka ekarri. Asko hitz egin hortaz, esplikatu lehen esan dena honen ondorio posibliak, ea bera nola kokatzen den horien aurrian, eta batez ere nire hasierako kezka, bera hemen zetorren guztiaren jabe izan zedila. Erdiraino egin ahal izan genuen bidea, eta handik aurrera, berak esan zian ez guazen aurrera eta lasai. Baina, adibidez, badakit berak liburua, euskeraz atera zan, eta gero handik denbora batera beste hizkuntza batzutan, eta gero gazteleraz. Nik gazteleraz atera zanean, eta aurkezpen batzutan ibili ginen, etzian bat ere erresak izan aurkezpen horiek. Ibrahimaren zat oso zaila da hemen nina hon bezala eseri, eta hau eskutan hartu eta hitz egiten hastea. Oso zaila, eta normalean distantzi bat nahi du, eta babes pixkat ez. Azkenean berak hau lotuta eramakin memori bat da, eta memori hori nahi du apal batien utzi. Bera urte batzun ondoren, hau beste histori luze bat da, bera hemengo egoera, paperik gabeko egoera, gero nola atera zen hortik, baina noizbait lortu zunean arraigo sozial deitzen dena, Gineara itzulia izan zen, bere familiaren gana 10 urte eta gero. Bien bitarte noski, adibidez, Gineara altzunean laguntza bialtzen zuen, diru pixkat, hemengo migrante denek edo gehienek bezala ez. Eta kezka handia zuen bere amak, bere arrebek nola ulertzen zuten bere jardun bide hori ez. Pixkat kuriosua, baina kezka handia nola interpretatuko zuten zertan zebilen. Zeren eta Ibrahimak etzien esan liburu bat atera zunik. Eta liburu horrek bere historia zekarrenik. Eta berak nire esaten zian, gauza batzu badiat telefonoz esplikatu zen hitzakenak, beste batzuk behar dezu aurrez aurre hon. Eta orduan guretzat oso evidentiak dian gauz batzuk, gero azkenean bere lekuan jartzen zea eta konturatzen gehiago gainetik pasatzen ditugula pauso batzuk bere kasuan lehenago atzera inberdana, eta da idazten justu zekin persona bat bere herritik abiatua Europara iritsi nahi etzuna, bidean azkenean nolazbait ona ekarri zuna bideak, bere amari esplikatzen zu liburu bat idatzi dula, bere amak ze ulertuko du. Eta ulertzen ez badu hor, harreman hortan sortu liteken zu konfiantza, deskonfiantza, zera izait, hori ez da bate erresak kudeatzen. Eta berak esan zian, hau nik erret aurrez aurre hon, eta berak Gineara itzuli izan arte etzien ez esan.
Eta Gineara itzuli zanean eraman zien euskarazko liburua eta beste batzuk esplikatzeko nolazpait. Baina berak badakit kezkaz bizizula, bere etxekoek esango zuten. Orduan hor bado inpaktu bat zaila dena baita ere neurtzen. Eta are gehiago esango dizut, zenbat eta bide gehiago, zabalpen gehiago, bisibilitate gehiago, baita ere inpaktua baita ere gehiago. Orduan, hau beti kudeatu inbar izan da. Sokatira bat bezala izan da nik, Ben Ibrahimak esan zian eta uste nahiko ondo esplikatzen dula. Ibrahima Madrilen zeon, ja ordurako, eta Madrilen ari ginen justo grabatzen Euskal Herritik egin zuten, eta holako reportaje bat, igual norbait ikusi duen YouTubeen badago reportaje bat, Dapa Azpeitiko sormen laboratik egin zuen, eta Madrilen egon ginen. Eta 2 egun pasa genitun, eta auta hori nahiko hasieran zen, guain dela urte batzuk. Eta liburuaren bila genbiltzan, ze behar zian rekurso batzuk, plano batzuk egiteko liburua, eta nik ezen eukan, eta haiek erez, eta orduan berriz aterpetxera itzuli berzan ezagitzer. Bueno, horien aginda gero, gu euskeraz aiginelako gure artean, Ibrahimak momentu baten bere motxilatik ateazun liburua. Eta, zuzen liburuak inibiltzen zen bueltaka edo, lanera edo taliakera juten zeanen eta esan zian behitu nik liburua beti ibiltzen duekin. Baina ez sekula zabaltzen. Zabaltzia zaila egiten zait, hori dalako azken zauri bat zabaltzia. Baina, bai liburuak eukitzen dut beti hemen nerekin. Eta horrek erakusten nolako sokatirako harremana duen, orduan inpaktua da liburuak eman dizkio gauza hon batzuk eta eskertua do, baina eman dio baita ere kate zail bat eramaten eta eraman behar duna nahi hola ez. Eta hori hola da, orduan mono. Honek baditu bere alde honak eta bere alde gogor shoguak eta bisibilitatea bada horren parte bat baita ere beretzat. Ibrahima gainera nahiko, persona lotxatia da, timidua eta bere intimidadia eta orduan badakit etzaiola dena erresa. Eta horreaitik uste bere familiarekiko baita ere eta kezka bat edukizula eta Gineara itzuli zanean pixkatu horik nolazpait askatu gali izan zuen, baina Gineara joan behar izan zuen haiekin egon, esplikatu eta orduan hor dabil liburua bueltaka eta berak alde bezala eramaten du. Bere alde honekin eta bere zailtasunekin. Eta gero, inpaktua izan du, baita ere aipamen batzuk izan dialako, baina nik uste Ibrahima nahiko babestua eta aizelatua bizita da horrekiko. Egia da nik galdetzen diot, esaten diate, ia etorriko da, adibez hitzaldi batzutara, edo antzerkia egin zutenean Bilbon, aurkezu zanean Arriagan, Ibrahima etorri izan lehenengo egunean, baina bukaera arte zan sartu. Eta nire ez nintzen sartu, berak etzun sartu, bukaera arte egunean kanpoan, azken 10 minutu ikusi ziren. Seantzian nahikoa. Jasta, eskertzen diet. Eta ondo gustatu zait, baina nahikoa. Eta hola bizi du hau dena. Hola bizi du hau dena. Orduan, zainduz. Eta gero, ezagik galdera erantzun dioten, baina hainbat geruzaz ezkan uste eta inpaktua, beregan inpaktua hori da. Inpakto anitza esango nizu, erz desberdinak azkana. Eta gero, guregan, jendearengan, izan du azkenean, nik esan ezaken neregan, ez? Neregan neri ere erakutsi dit gauza batzuk beste erabatekoak diala, beste erabatekoak edo behintzat beste dimentsio batekoak. Imaginatzen unik hau, baina ez dimentsio ontaren. Berak kontatu ala, zertanan ibiltzia, eskuz esku. Lehen esan dizu dena, baina gaur egun existitzen dena. Guri pelikula zarretan bukatu zala, edo liburu zarretan esklabutza. Esklabutza gordina, argitara. Libiako atxikitze zen roiek, horietako baldintzak, izugarria. Inpakto bat, azkenean guztien zaitu gaizki egia da. Gaizki eta kudeatu berdezu hori, beste alde batetik, gaizki baina kontziente, igual hobe da inkontziente baina berdi ondo baino ez, azkenean hemen bizigea, hau da mundua, eta guk ere ematen digu forma, ez nabil ni hemen nire burua akusatzen ere, baina
gu Europan biziga, eta Europak noski ematen diola forma, ardura zuzena dauk hemen. Zuzena, finantziazioa eta dena parte batena. Orduan, behintzat kontziente izatea, eta inpaktu hori uste beharrezkoa dela, eta zenbateraino izan du, neregan izan du eta pixkat gauza batzu aldatzen dizkizu. Hasteko min hartzen ikasten duzu ez. Hau ez aia min teoriko bat, distantzio batera eta realitate abstrakto bat. Hau, min hau ja organikoa da, ikutzen zaitu, noski ondoan dakazunen lagun bat are gehiago, eta ez da hain abstraktua. Konkretuagoa da, eta haina gure herria zeharkatzen du. Gure herritik dabil, junetorrian. Eta gure herrian ez baldin badago ere Mediterraneoa edo Atlantikoa gure herritik oso gertu. Orduan hau ja konkretuagoa da, uste importantea dela konkrezio hori hartzea eta ez abstrakzio eta matematika hotz batian gelditzea hau dena, hau reala da. Orduan, inpaktu hori ni saiatu naizena da, nik sentitu dutena neurri batean sentierazten transmititzen. Eta liburu hau eskutan dakanak sentitu dezalazu, hori bizi izan duen bat ondo anizketa nahi zaiola. Konturatu nintzalako diferente dela, irratian onera biden notizi bat entzun, eta gaur entzun dut, ezagitz, nungo reskate bat gaina batzuk Ginea Konakrikoak, Malikuak ezagitzen bat herri esan ditu, eta bat esan du Ginea Konakri. Baina, entzuten duzu hori ez irratian eta erreskatea hori, eta handik minutu batera reala jokatzen du, laura da. Eta orduan, badoaz kate hortan ez. Eta desberdina da, igual ez ia ehundaka, bat da, baina zure onduan dago. Eta horrek eragiten dizu modu desberdin baten. Orduan, inpaktu hori neregan izan du, eta saiatu naiz pixka transmititzen. Azkenen, zoritxarrez, hau dalako egia. Ezakite galdera iran zuen nahi naiz. Galdetzen zintut hori, bat bederan histori personalin edo zugan, eta gero niretzako deigarria izan zen, zelan zabaldu zen zabaldu da hainbeste hizkuntzatan, da aita santu baten eskuetara edo izan da, beraz rekomende bart, ezta? Ez dakit horrek zuk esaten duzune politika mailan eragin ahal izan duen. Egi esan nahiko nizuke erantzun baietz, baina pixkate nahiko hoien aurrian nahiko txiki esan ditzen naiz. Horrek ez dukentzen, zuk zure alegina egiten duzu ez, zure alegina egiten duzu. Eta, adibidez, niretzako nahiko harri-harria izan zen ez. Aipamen hori eta ezakit zehazki nola iritsi zitzaion eskutara, badakit gaztelerazkoa izan zela. Nundik eta zeinek zehazki ezakit. Pentsatzen ere etzala bera jetxi Vatikanotik zapatila jantzira kioskora erostea. Baina, iritsi zitzaion eta iritsi izan harri-harria egin bazitzaidan zu irakurtzea, bada oinarri bat eta bada logika bat eta da gai hauekiko bereziki sentsiblia zen. Orduan gai hau, beste gai batzuk ez bezala, baina bereziki gai hau zentrala zara beretzai. Eta horren aurrian orduan, saiatzen zala zu behintzat diskurso bat edukitzen. Eta eragiten, beste gauza bada, eragiten notezun, eragin zezaken gehiago, baina, bai orduan harri-harria izan zen, guretzako, eta, pozgarria ez esango izut. Ni nire distantzi guztitik, elizakiko, eta esango izut, distantzi hori barne ere, bai pozgarria eta eskertzekoa izan zen, azkenen zerbait nik esan. Ez Ametsek esaten duen, edo Ibrahimak esaten duen, edo Aita Santuak esaten duen, inpaktua desberdina da. Horrek ze eragin izango duen, zoritxarrez ikusten duzu nola segitzen duten gauzak eta ez da erresa beti baikorra izaten, baina zerbait ez zu behintzat saiatzen zera aldezuna egiten eta gaur hemen egotia horren parte da baita ez. Bada holana ikusita zen horabide dara makiten gauzak. Eta behintzat nik esaten dutzu, behintzat pixka jakin eta pixka gehiago hurbildu. Bestela erresa da zabaltzen. Hau eta ura eta diskursuak eta marmarra eta hurbiletik ezagutzen zuen gauza batzuk aldatzen zaizkizu. Orduan, nire alegina izan da hurbiltzea gizien. Eta gero, esan izuna, bala holana. Nik horri tiraka. Kontatzen dozu pixka bat pasa duen infernue ona etorri orduko eta
nik uste dut ez dakite, baina bigarren parti ere igual falta jatzu idazte. Bigarren parti, Europara edo ona heltzen direnean zelako infernua hasten dan hortik aurrera. Asko ez datoz Ibrahima bezala, asko datoz hegazkine bere aitxegaz edo bere amagaz edo. Eta hemen izten dabe etorkizun hobe baten esperoan, ez? Eta hemen ere Ibrahima asko ezagutzen duguz, eta Karima, eta Rosana, eta hemen asko dauz inguronetan, eta zapaldute dauz, oso zapaldute. Eta Ibrahimaren historia entzuten dugunean ere, igual unkitzen gara, eta ez dakitez, sufrimendu hori sentitzen dugu. Eta gero, gure aurretik pasatzen diren Ibrahima eta Karima guzti horiek, igual ez dugu ikusten. Eta hemen dauz, eta sufritzen dauz. Eta zelako infernua pasatzen da ben, paperak izan arte, beti dauz helburuak, ez? Europara heldu, Europara heltzen dira eta hasten da paperak lortu, paperak lortzen da bezenien da, eta orain etxe bizitza duin bat, edo lan duin bat, eta beti dauz -10 horretatik abiatzen. Ez dakit, animatuko zintudan bigarren liburu hori idaztera. Baina, nik uste, gure burua interpelatu behar dugula, ez da bakarrik empatizatzea Ibrahimagaz, baizik eta interpelatzea gure burua be, ze egiten dugun Ibrahima asko dauzen, ez, dekoguzela inguruan, eta zer egiten dugun guk. Pentsatu izan dut, eta ja etxi dut momentu batean, baina denborak erakutsi dit liburu hau bukatu zanean beste liburu bat hasi zala. Eta hori ere hemen barruan kontatzen den guztia bezala egia esan dizut harrigarria zitzaidan. Eta harrigarria ez ezagutzea baita ere. Azken fina hori hemen delako. Hemen baina ez da gure etxean. Orduan harrigarria eta gainera kasualidadeak egoten dira eta hola izan zen eta da Ibrahimak asiloa eskatu zuen. Bueno, esan dizudan bezala, pentsatzen nun ze bukaera izango zuen. Baina noiz izango zen, behitu hor harrapatu ninduten bizkatze. Liburu hau sartu zanean imprentara, Zarautzeko imprenta batian. Susa argitaletxea Zarautzen dago eta ondoko imprenta batian. 2019ko irailean zehar zen, goiz bat zen, orduan Ibrahimari iritsi zitzaion notifikazioa, bere asilo eskaeraren erantzunarena. Eta jartzen zuen, espainolez jartzen du, baina Ibrahima Balde, senyor, Ginear herritartasuna duena, ukatzen zaiola asilua, hola, lerro bat. Eta gero beste lerro bat, oainik eta argiago, 15 dauzkala Schengen eremutik ateratzeko. Schengen eremua alegia Europatik ez, ateratzeko. Eta ez baldin bada ateratzen, handik aurrera egoera irregularrian geldituko dela, esan nahi du paperik gabe, horrek dagartzan ondorio guztiekin. Orduan, hoien ondorio guztiak pixkanaka hasi nintzen deskubritzen, kasualidadea liburua imprentan sartu zen goiz berean iritsi zen hori. Kasi gelditu gendun eta esani argitaletxe hori ezakit ez genuken ohar bat jarri beharko bukaeran. Bai ez ezagitzer, juntzan liburua. Bueno, pixkat beti badao positiboa izan nahi dunantzat olako buelta poetiko bat, eta imprentan izena zen itxaropena. Aurten itxi da, justo. Baina itxaropena izena izango zen, ze esango dizuet izana nola dan gutxora bera. Egoera irregularrian gelditu. Egoera irregularraren ondorio zuzenena momentu hartan. Azkenean asilo eskaeraren denborak luzatzeak badu abantailatxo bat, eta da berez prozesu horren barruan zaudenan aterpe bat eman barrizu administrazioak zehar kudeatzen du, ez? Ibrahimak horreaitik oinatin eta horreaitik juntzan Madrilera gero aterpia baiekasen eman ziotelako. Gaina aprendizuan hasi zen aldi beran tailer batian, mekaniko bezala, autaura, pixkanaka prekarioki, baina aurrera ez. Bueno, iritsi zen arte gutun hori, hor bukatu zen aterpia, orduan kalera, eta hor bukatu ziteken aprendizgua, ja ezakizun gelditzen zeran.
Egoera irregularra, paperik gabe, espulsio arriskua, pixkari informatzen hasten zera. Hola izan da gutxura bera 4 urte pasa edo. Biziraupen proba bat izugarria. Eta ja aztuta dauzkat, administrazioaren eskakizun bakoitzak, burokrazioaren laberinto bakoitza, gastuak batzuk oroitzen ditut. Eta esateko hola sinpleki, gero errekurritu intzan Audientzi Nazionalean. Ez dakizu ze emango dizu, baina igual espulsio arriskua neutralizatzeko abokatuak eretzen argi. Behintzat automatikoki errekurritzen da. Errekurrituta egon da Audientzi Nazionalean bere asilo ukatua. Sekula horrek ez du resoluziorik eduki. Baina horren da, zakin nu. Hasten den bidea zein da? Ibrahimaren hurrengo aukera zen, erregularizazio aukeratxoa zirrikitua, arraigo sozial eskatzia, baina hortarako baldintza lehenengoa da 3 urte pasa behar dira lurralde hortan. Eta zuk frogatu berdezu 3 urte daramatzazula lurralde. Nola frogatu eskatzen dizute enpadronamentua. Orduan, naiz da kuadro irregular hortan egon, oso importantea da enpadronatuta egotia. Ez bakarrik posible da, beharrezkoa da, eskatzen dizute enpadronamentua. Ibrahima ez dakit nola izan zian gauza, baina orduan zeharren kudeak eta pean zeon, ez? Hasieratik ez zuen euki enpadronamentua, berandu, orduan ezin zian 3 urte joek frogatu, eta zoritxarrez, baina zorionez, Ibrahima operatu intzuten arrasaten tripako hernia batetik. Eta orduan Osakidetzako paper horiek balio izan zuten gero, alegia data hortatik aurrea, evidentea. Falta zen enpadronamentu ordezkatzeko eta 3 urte zeramatzala frogatzeko nolazbait. Hori da bat. Bigarrena adibidez pasaporte bat behar duzu, zure jatorrizko herrialdekoa. Hori normalean nahiko sinplia da, ez badakazu eta hor dakazu, baina Ibrahimak ez zuen sekula izan pasaporterik. Nortasun agiria bidean kendu zioten, inungo paperik ez. Eta pasaporte bat lortzea, guk hemen, baina Gineako pasaporte bat, Madrileko Gineako enbajadatik hasi. Nik existitzen zala ere ezenekin karta konsular bat. Eskatu, pagatu, lortu, itxoin, karta konsular hori eta gero. Hortarako sekulako habilidade informatikoak behar dira. Nerire asko kostazitzaidan, Ibrahimari, ez da pentsaturek guk egin genuen, noski. Sortu perfil bat, gero, ez da gitzema gauza kargatu hor. Karta konsularra, halako batean pasaporterako aukera, Gineako enbajadak zabalduzulako aukera hori. Geroztik itxita egon da batzutan, zagitze odisiatan ibiliko den jendea. Azkenean pasaporte bat, hainbeste pagatuta. 5 urterako prezio batzekan, 10 urterako beste bat. Baina hobezan 10 urterako, nahiz eta doble pagatu. Azkenean pasaporte bat. Gero, hizkuntza bien bitarte ikasi, hau hori eskatzen dutez, gaztelera noski. Madrilen zion ulertu nezake. Antezedente penalak ekarri berdia. Gineatik bere kasuan antezedente penalak ekarri berdia. Orduan nola, norbaitek jumerdu Konakrin justizia administraziora mutiko honen antezedente penalak eskatu, lortu, neri bidali, kasu honetan nere etxeaz, elbide bat behar da, iritsi, DHL, postit bat 70 euro. Iritsi zian, abokatu bat behar da, hau dena iteko noski eta pixkat organizatzeko eta ze behar da eskatzeko. Iritsi zian, baina abokatuak esan zian, Madrileko abokatuak, antezedente penal horiek baliozkoak izateko behar zutela Gineako kanpo ministeritzaren sailua, asuntos exteriores alegia. Gineatik kanpo baliozkoak izateko, gehi gaina Espainiako kasu konkretua zanez, Konakriko konsulatu espainolaren seilua. Seilua ez da seilo bat, da recto, verso, eta seilo kolpe bakoitza ondo pagatuta, baita konsulatu espainolean da. Bigarren aldiz bidali, bueltan etorri, kostata, iritsi zian abokatuari aurkeztu nizkion, ja 3 urte eta gehiago gindoa zen, Hemen, ja, naiz ahi esplikatzen superviventzi proba 3 urtekoa transparentzio osoan. Bukaeran ja, sartzeko zirrikitu hortatik paperetara. Iritsi zian da esan zian, ondo daude hauek denak, baina zu ja 3 hilabete pasadia. Paper hauek eman zizkiotenetik eta ja iraungite daude.
berriz hasi berdezu hasieratik. Ja, falta zitzaigun bakarra, 3. aldian juntzanean bere laguna, justizia administraziora eskatu zioten paper bat, berazala han Ibrahimaren tutore legala bermatzen zuena. Hori nola egiten da? Espainian notario bat ordaindu, haren dokumentazioen kopiak ekarriarazi, notario bat bete, ordaindu, berriz bueltan bidali paper hori, segi hortxe, azkenean ja paper hori eta guzti, lortu zituen antezente penalak hartu, berriz seiatu, niri bidali, Madrileko abokatuari eraman, noizbait iritsi zen behar bezala. Hori, paper bat. Eta baita ere beste egin bat behartea, zailena normala izaten dena lan kontratu eskaintza bat behar duzu. Lan kontratu eskaintza bat ez egunartikoa, ez 3 hilabetekoa. Eta hori zorionez Ibrahimak aprendiz hasi izan tailer hartatik aspalditik bazekan. Lan kontratu eskaintza. Nahi izan ezkeo lanean hartuko zuten, baina nola etzun paperik. Aprendiz bezala segitu behar izan zuen, limbo berezi batian hor, baina behintzat egunerokotasunari zentzu bat emanez, ze bestela hori da 4 urteko edo 3 urteko biziraupen proba bat, eta nik esaten jendeak nola ordaintzen ditu. Bere antezedente penalen junetorri guztiak, DHL, abokatua, notarioa, sello golpia, gehi gosari bazkari afariak zerbait jan nahi badu, gehi bere mugimentuak, gehi pasaportea kostatzen dana, nola? Ez dago misterioa hondirik, hemen paperik gabeko jendeak beste baldintza batzutan lan egiten du, lan egin behar du. Hau dena pagatu nahi badu, ondo lan egin behar du. Ze hau ez da kostatzen 1.000 euroa, hau gure kasuan askoz gehiago kosta da. Orduan, nik uste sistema oso ondo pentsatuta eta prestatuta daola, jendearen izerdia zukutzeko, alik eta prezioi merkenian. Ze migrante bat iristen danean kondizio hauetan, gehi ondoko guztioiek pasarazten zaizkionean, beraz hori txarrez psikologikoki prestatuta dago esklabo bat izateko. Eta ez da kabeste remediorik. Orduan, hemen da ona da, askotan esaten da, migrante iristen da eta sistemaz aprobetxatzen da, igual norbait egongo da, ojala. Baina hemen da ona da, sistema bai ondo aprobetxatzen dela migrantiaz. Alde guztitatik. Nik hori lehen eskutik ezagutu detana, eta gero auskalo beste zema realidade dauden. Nik esaten izunana ez ginen hasi idazten, eta gero prozesuaren bukaeran, guaindik ez gaude bukaeran, ze Ibrahimak lortu zituen paperak azkenean, baina paperak zian urtebeteko permiso residentzia. Urte bat eta gero bukatzen zen hori. Hurrengo urtean berriz eskatu, 6 hilabete pasazian administrazioak erantzun gabe, eta nola ez zuen erantzun silentzio administratibo, nik deskubritu nun existitzen zela horrean. Positiboa zen, berritu zitzaizkion 2 urterako. Gaur egun 2 urteko parentesi horren barruan dago, baina apirilean bukatuko zaio. Apirila eta gero ikusiko da. Hau da, hori eta gero, esaten izuna da, guaindik ez da bukatu, ezagin nola segituko duen aurrera historia honek, baina eta gauz detaile asko aztuta dauzkat, baina kasik pentsatu izan beharko zitzaion eguneroko jarraipen batin, egunez egun ze gertatzen izan kontatzeko zeren da. Sistemak, bere burua gainditzen zuen egunero. Harrigarria, esan zen. Sistema zer da. Hitz egiten dugu sistemaz, baina sistemak egiten dugu jenderi. Baina errealidadea da gu aprobetxatzen garela pertsona horien zabarritasunaz. Eta paperik gabe dauzenean hemen jendeak kobratzen deu enpadronatuta izateagatik etxien 200-300 euro hemen Gerniken, Bermion, Lantxoben eta Ien. Hemen jendea aprobetxatzen da jende horietaz, bihar egiteko asegururik gabe eta inongo bermerik gabe, eta aprobetxatzen da egoera salgarri horretaz. Askotan berbaiten dugu sistemaz, baina sistema guk egiten dugu bai. Horretara ni joan, Bai, dudari gabe, zaizu. Gero nik, dudari gabe uste hau dena mai gainean jarri berdala, eta ez bakarrik enpadronatzeko, etxeko zaintza lanak egiteko, esan gabe doa, esan nahi zut. Baina hemen hala ere inori ezer bota gabe nik uste hemen badaola gu bat maiuskuletan eta gero gu bat minuskuletan bakoitza. Ez orduan bakoitzak gero du bere etika, bere praktika,
eta hor kokatzen da, baina gu maiuskuletan evidentea da hor badaola zer atera. Gero nik uste dut gu minuskuletan landu behar degula, hori guztiak gauzak aldatu ditezen. Bestea da baita ere, ardura hemen eta konponbide nagusia berez ez litzateke egin zaila. Azkenean mugan gertatzen den errealitatea ere nahiko sinplia da. Muga zenbat eta kontrolatuago hermetikoki frantses poliziak biztan dena trafikantentzat lana da hola. Mugarik ez bale hor elitzake inor aprobetxatuko, ze inor geluke dirurik badatuko oinez pasaliteken. Eta hemen ere ez paperak lortzeko, ez olako esango nuke violentzia administratiborik ez baleo, aprobetxatu nahi duen jendeari oso eizaleku txikia utziko lioke. Baina, horrek ez ukentzen, bakoitzak bere arduretatik erantzun behar diola. Baina, askotan pentsatu izan dut, bera, Ibrahima taller batian mekanikari bezala hasi izan, beraz, aprendiz bezala, gero paperi gabe utzi zuten, errekurritu zan hori audientzi nazionalean, etzion oso argi zer, baina zorionez, behintzat taller hortan segituzun egunero, bere egoera irregularrian, errekurso horri esker formakuntza kontzeptuan zion, eta formakuntza kontzeptuan tailerrak pagatzen zion eskola bati 6 hilabetez behin, ezakit 2.000 euro edo, berari 500 orduko praktiken titulu bat emateko, badazkaolako ez egitzen bat. Baina, askotan zerbitzu publikoko kamioia konpontzen dira, zen nion dana hor. Eta YouTubeko dokumenta horretan agertu egiten da momentu batean. Ze poliziaren furgoneta bat da hor, eta horako txiste bat egiten dugu. Eta egia dalako, askotan zaborra biltzeko kamioiak, bestelakoak, eta poliziak eramaten zituen, eta ditu, furgonetak eta kamioiak beren tailerrera konpontzeko. Ibrahimak askotan konpondu du polizia kamioi bat alegianik esaten hon. Mutiko hau, ari da konpontzen, igual gero bera atxilotuko duen furgoneta bera, eta horrek sistemaren funtzionamenduaren metafora bezala ondo funtzionatzen duen ere ustez. Horrek eusten dio, gero bera izorratuko duen, eta hola da realitatea. Hola da realitatea, eta esaten izuna hau idatzi bitartean konturatu nintzen, zer zan Afrika iparraldean zehar eremu geografiko konkretu hori dalako, baina mundu osoan izango da migranteren odisea oso komplikatua. Baina hau konkretuki Afrika iparraldean zehar, nik espero nuna baino asko zolatzagua. Eta hemen beste hainbeste. Askotan guk uste duguna baino asko zolatzagua. Etxe hortan, persona horren baitan sartzen aldin bazea, ustez dituzun arazuak, aurreiritziak, reakzioak agertzen dira. Zaila da neurtzen dimentsioa, eta orduan nik uste du barruan zaudenean bera bezala orduan konturatzen zela gauza askotaz. Eta gu, hurbildu inber da. Hurbildu, ze hurbiletik ere ez da erresa dimentsioa neurtzen, baina urrutitik asko zailagoa. Bueno, igual, zera, ez, leku askotatik ibili gara, igual, azkenengo galdera batega zamaitxuko dugun, ono gehiago, bai. Esan, bota hau da. Izu bitxeoko galdera. Bai. Aprobete, lehenengo galderiri diretute, kuriosidez, zemat hizkuntzatara itzulidan, eta itzulpen horretan, zu konte duzun kontetako modu hori, ez, zelan bermatzen duzu, zuri horrenbeste kostatzen hori, beste hizkuntzetan be mantentzen dara. Zuk hor kontrolen badeko zu erabakiren bat, edo hori ja argitaretzien arteko kontu bet, itzultzeien esku geratzen da, edo ze... Bai, usteet, hanka sartu gabe, uste da 13 edo 14 hizkuntzetan dagoela. Orduan, hizkuntza nagusiak, esan ezagun ez, hor buruan dauzkagunak, baina gero hizkuntza txikiago batzutara ere bai, eta adibidez, guaindik ez da atera, baina ateratzekotan dago Irlandako gaeliko da, eta beste bat nik bereziki, hasiratik nekana hor, pularrez atera da liburua, Ibrahimaren hizkuntzan. Ordu uste da 13 da 14 direla. Nik zoritxarrez ez agizkita 14 hizkuntza da 13. 3-4 bai, 5 ulertzeko moduan, baina esan dezagun, nik
euskeraz, frantsez eta gazteleraz bai, eta inglesez irakurri nezake. Zuzendu hainbeste kostatzen zait pixkat. Eta orduan horren araberakoa izan da nire jarraipen gaitasuna, ni saiatu naiz, eskaintzen behintzat nire borondatez laguntza guztia, eta nola gazteleraz itzuli dunak Ander Izagirrek itzuli du, euskalduna da bera. Eta aurretik ezagutzen nuen, eta orduan erresa izan zait, eta frantsez berriz itzuli du berez alemanadan batek, baina Parisen itzultzaile eskolan irakasletan batek ezagutzen ez duna, baina aukera mendidana hurbiletik segitzeko eta bien artean kontrastatu du. Orduan gazteleraz eta frantsesez nik uste nahiko hasteko itzultzaileak ahalegin guztia jarri du eta kontziente izan da reliebe horietaz. Eta orduan, gainera niri asko konsultatu dit eta ahal izan dugun neurrian eutsi diogu. Nik uste nahiko ondo daudela itzulpenak, bai batean ala bestean. Inglesez ere zerbait zuzendu nun, baina ez eta inbeste menperatzen. Eta badakit borondate honenez itzulizula, nire ustez gaitasun haundiz, ingles, bera New Yorken jaio zen, baina antzerkia idatzi dunak euskeraz Timberlake, bera da inglesera itzuli duna, bera ingles antzerki idazle bat da. Euskeraz ikasi zuen, pandemia garaian txikitan ziburun bizi izan zen, baina gero 10 urtetik aurrea, eta 2 urtetan euskeraz ikasi zuen. Eta horren froga itzuli zuen liburua inglesera. Baina bere lan hizkuntza inglesa da, eta orduan nik uste poliki daola, baina ni ez naiz hainbeste gauza batzuk irakurrita zuzendu nizkion, baina nabarduretan galtzen naiz. Eta gero beste hizkuntzak liburu hartu edo eskutan, eta oso ondo dola iruditu zait, baina ezin edo esku osutan jarri. Bai adibidez, behira gauza batzutan zuk baduzu eskua da beste batzutan ez, eta argitaletxeak ere azkenen bere erabakimena du, eta ni saiatu naiz tituluari eusten, eta gehienetan ez elortu. Gehienetan ez elortu, gazteleraz Hermanito da, inglesez Little Brother da. Eta orduan, pularrez Minan da. Baina, karo, zeukan zentzu bat, eta badauka zentzu bat ez. Ni nahi nion eutsi hitz horri, pularrezko hitz bat dalako. Egia da euskeraz hitz horrek oihartzun bat badula. Eta orduan, nahi badezu eta ulertu nezaken gaztelerazkoan edo katalanezkoan esaten zidaten bai. Baina hitza ulertezina izango da, azken haiek arrazoi komertzial batetik ere behiratzen dute ez, angulo komertzial batetik, esaten dute, zu ulertu gabeko hitz bat hor zer dan ez da erresa jendeak heltzea horri. Eta orduan, beste esplikazio bat behar duen titulu bat, bai, baina ez, eta orduan, Hermanito jarri zuten, edo Germanet katalanez, eta pena ematen ditana neurri batian, zeren eta Minan, biztan dena pularrez anaia txikia da, baina ez da anaia txikia bakarrik, arreba txikia ere esan nahi du. Aurride txikiagoari deitzeko erabiltzen da. Nola mutila lan eska? Minan da, Ibrahimarentzat Minan zan bere anaia txikia, eta Minan dia bere bi arrebak. Eta, zentzu zabalago bat du Hermanito baino. Naiztan oski bizkarrezur nagusia hori dan, baita ere kontakizun hau zabalagua da. Eta bazun zentzu bat, baita ere, bere arreba txikiak biltzeak baita ere, eta hori galtzen du, parte hori. Baina horra adibidez, ni burrukatu nun, baina Euskaldun ogoituta gauden bezala, galdu nun. Eta hor editorialek ere eukitzen dute, baina itzulpenetan mesela bai, nahiko aukera eukidet, behintzat, eta beste denei nik eskaini diet, nahi baldin bazuten konsultatu nahi zanik ez ulertu italieraz. Eta italierazkoak, adibidez, zalantza batzuk galdetu zizkian, eta beste batzuk, ni jakin gabe aterata zeon eta ez ziate galdetu hori, bakoitza da, ni ezin segitu ere ahal izan deten neurrian, eta bestetan ez. Igual, amaitzeko dana borobiltzeko apurtxu bat, ez da egite hausnarketa bat egaz edo urtetako amendik. Asko indozu berba Mendebaldekok interpelatzien inguruen, norbanako moduen deko guzen ardurak, gu maiuskulas, gu minuskulas eta bar.
apurtxu bat, azken urtietan bizitzen gabizen, ez dakit, diskurtso aldaketa bat edo gitxienez zulotik urten den diskurtso orokor hori zeinetan migrantiek kriminalizatzen direnera batera edo bestera gaur egun apur bat, abia puntu horretatik guk beti izaten badugu harrera herrixe garela, ez dakit nik oso ondo herri garen bez, baina harrera herri baldin bagara, formula magikorik ez dago argi hau, baina nondik hasi biherko ginak harrera herri izete hori sortzen edo gu horretatik zelan joan biherko ginak aurrera, zure ustez? Nik ere ezakat formula magikorik, bestela aurkeztuko nieke, baina nik usteet gure Hendaian, Irungo, Mugaertzeko errealitatetik horrek erakusten dizuna da zu distantzira eukizen ezake ikuspegi bat eta ingoso empatia handi bat, baina hurbiletik gauzak asko aldatzen dira. Eta ez zaizu aldatzen iritzia, baina aldatzen zaizkizu dimentsioak, bizipenak eta lehen esan detena gauza bada min teoriko bat eukitzia eta beste bat min organiko bat eukitzia eta sentitzia heltzen dizula ez. Eta uste, heldu inbertzaitula bizkat. Bestela dena da irratiko tertuli bat. Eta gauzak aldatzen dira, bertatik bertara. Orduan, guk egin genezakena da, alda neurrian ez da erresa, ze bakoitzak ere bere konplexua ditu, bere bizitza du. Hori nik ulertzen edo ondo. Baina alda neurrian, hurbilagotik begiratzen saiatu eta hurbilagotik sentitzen saiatu. Eta gero bakoitzak berera, baina nik uste adibidez guretzako bizan dena kezka handi bada, ez? Euskaldun bezala nahiko lan badakago guk Euskal Herri euskaldun bat eraikitzen edo ez galtzen eta nola kudeatzen dugu, gainera euskalduna ez dan jende berri baten gure herriko parte izatea, ez gure hizkuntzaren problematikatik eta ni uste hor errealitate desberdinak agertzen dirala eta ez dala askotan ez dala berdina izaten adibidez Hego Amerikatik datorren jendeak euskararekiko bat ditun aukerak. Hor biztan dena lehenengo oinarria da zu jendeak bere bizimodu, bere lanbide lehen esan deunaz kasuistik hartzen badu ezin prekarioagoak baldin baditu. Guk zer eta nola eskatu biztan dena, baina egin behar dena da ulertu hasteko. Ez ulertu ze aukera dauzkan. Igual ez dauka aukerarik ere. Eta orduan, guk ala ere, uste hurbiletik behar dela tratatu, hitzein, komunikatu, eta baina esan behar nun gauza bat zen nik konturatu nahi zena, Hego Amerikatik datorren jendeak adibidez, asko gaztelerarekin datoz, eta gainera beren bizi prozesuan, pena da, baina hola da, kolonizazioaren ondorioa eta horrek izan duen humiliazio guztia, eta gaztelera izan da batzuentzako emanzipazio sozialerako bide bat, beren indigenismo askotan ukatzen dute, eta orduan badute zoritxarreko ikuspegi bat, ez da ona areaino joan berrik, iparraldean euskaldun batzuk ere bai. Eta saizut, ukatzen dute seguraski beren jatorrian egondan beste hizkuntza kultura bat, eta gaztelerak bere inolako privilegio duna bihurtu gabe, baina alde hortatik nolabaiteko emantzipaziorako bide bat izan da. Eta oso zaila da hori gero hemen, gu gainera hizkuntza hori hain presente nagusi dan lekuan, haiek dakarkiten aurre ikuspegi askotan beren buruaren zoritxarrez kontrakua, beren kultura hizkuntza noizbait izan bada, asko galduta daukate aurreko belaunalditan, baina holako autorrazismo bat txertatu diete gainera, oso zaila dela gure hizkuntzaren problematika berriz lotzen eta esplikatu arazten zu hemen gaztelerak salbatu baldin badu neurri batean salbatu. Oain esplikatu jozu. Ez hasi berdula berakan indigenatzat konsideratuko luken hizkuntza eta ari kontrako sentsazioa sortu dena oso komplikatu iruditzen zait, psikologikoki, emozionalki. Oso desberdina da Afrikarrekin, adibidez. Afrikarrak, hainez asko generalizatzen, baina Afrikarrak guk eta Ibrahim adibidez. Frantsesarekin dator,
baina Ibrahima pularrez hitz egiten du. Eta Ibrahima elkartzen da Gineako batekin, eta pularrez edo malinkez edo susuz hitz egingo du, hiruak dakizki. Eta ez dute zorionez esango nuke, igual harina inez izketa, baina holako mespretsurik beren hizkuntzarekiko, beren zerarekiko eskerrak. Oraindik esango nuke, igual hiriburuetan bai behar baina Frantzia etzan iritsi igual, leku batzu baina hain urruti, eta beren baitan autorrazismo hori kulturala behintzat linguistikoa sortzera. Eta orduan haiek normalean Ibrahima bezala bai iritsi izan eta oinatin zeonian euskara, gu ere bere laguna gehalako. Eta esplikatzen diziogulako gauzak zazpi aldiz, baina euskara ikasteko alegin guztia intzun, gero Madrilera aldatu zuten eta bidertian gelditu zen. Etzan nolazpait oskola batetik atera berri izan oso ondo ulertzen du. Eta gaina hori oso ondo ulertzeko modu oso efikaza da, niretzako, zu bere hizkuntzan 5 hitziko esten badituzu, eta lehenengo hurbilpena egiten badiozu hortan, eta ez da asko kostatzen, eta gaina izugarri politia da. Nola pularrez, edo malinkez, edo banbaraz maliti baldin badator, minimo bat hartzen baldin badezu, saiatu kolonizazioak eskaini digun zubi linguistiko hori baztertzen, eta oso ondo ulertzen du ezer esplikatu gabe, euskerak guretzatun garantzia. Orduan nik uste, pixkat malizi pixkatekin inberdala batzutan. Hau zailagoa da Hego Amerikako jendearekin, baldin badator Hego Amerikako jendea, zu Quechua, Aimara, oraindik ez dutena harrapatu bere hortan, baina gazteleraren zu alabeharrez ikuspegi bat ekarri behar izan duna, horrek ez du esan nahi alare, hau abordatu inberdala. Landu, baina nik uste dut guk jarri behar deula besten lekuan eta ulertu, nundi datorren, zein da mereko kapena, eta hortik abiatu lanketa bat gero ezin dana da, baita ere, nik askotan zaila egiten zaidana, eta ez detenak egin bat egiten ez, gu gure hizkuntzarekin hor, beste esan dezagun gainetik eta beste zapalkuntza eta haizu, biztan dena, jende horrek egoera sozioekonomikoa, kulturala, bizitza egoera orokorra ezin prekarioagoa daukala. Baina gu, behintzat hizkuntza aldetik situazio prekario batean dagoen gure hizkuntza ezin dugu kulpabilizatu, ezin dugu ari beste prekarizazio geruza bat sortzearen kulpable, ez gauza desberdinak dira. Eta zu, beste alde batzutatik nahi baldin badezu jo, baina gu hizkuntza komunitate bezala nahiko zaurituak eta prekarizatuak gaude, gero baina guk bizkarrean hartu berri izateko eransten diogu, eta gu gea beste esan ezagun zapalkuntzaren ardatz bat ez. Gauzak igual ezin dira behar bezala uztartu momentu hortan, baina hasteko ez gea gure hizkuntzak ere eta hemen duen presentziak eta beharrak badu arrazoi bat. Eta nahiko prekarizatuta gaude, gainea gure burua hasteko flagelatzen alde hortatik, izugarria. Gu gainea zapaltzailearen posturan jarri linguistikoki kulturalki izaten dute. Beste gauza bada, ekonomikoki lehen hitz egin ditugun gauzak evidenteak dianak. Baina honek ertz asko dazka, ari asko, eta guztet hurbildu eta ulertu inberdala, eta bere lekuan jarri. Bere lekuan jarri, eta handik hasi, eta gero azkenen diskurso horiek oso errez detektagarriak dira hor dabiltzanean ez, maiuskuletan, titularretan, eta resonantzia handiko esaldiak botatzen dituztenean. Baina gero, ez da hain detektagarria, pixkat txikiagoa danean, eta inkuso guk ere inertzia asko dazkau. Guk ere inertzia asko, nik ere inertzia asko dazkat. Sartzen naiz garraio publikoan eta begiratzen dut, eta nunbait eseritzen naiz, eta nunbait ez, eta nahi gabeko gestu askotan harrapatzen den nire burua. Baita ere, nire burua ezpata batekin zehatu gabe, baina ondo dago analisi bat, autokritika bat, eta zure korapiloak askatzen saiatzea, pixkanak konturatzea denongan eraginda da oran. Nola ez, gur jaio baino lehen hasi izan makinaria martxan, eta horren azpian etorri gea. Eta horregatik askotan behin entzun esaldi bat, eta interesgarria iruditzen zait, esaten zuen gazteleraz, esaten zuen, baina ni ez nahu beldurtzen esaten zuen gazteleraz, no me da miedo esaten zuen Berlusconi en sí, sino Berlusconi en mí.
Eta uste ondo daola. Ondo daola, bueno, egia dalako. Urak bere bidea egiten du, baina zuk ere kanalizatu zenezake, eta egunero ikasketa bide bat da hau, eta uste, bueno, uste eskola hortara presentatzen gehala, eta nahi deun hildoan juteko denek badeula zer ikasia, eta orduan, bueno, baina hurbiletik hasi behar dela. Hurbiletik hasi behar dela, ze balkoitik hitz egitea erraza da. Bueno, galdera gehiago espadau ameritxiko guk, eskerrik asko abetxu eran txalo ero. Eskerrik asko hori etortiarren eta jarraitzu urrengo azteko gitarau dugu, bale? Trago bat ikarratxu. Bai, hartu. Ahorita mesaz, zen egin baten gora egindoa zen ere. Zeran? Behatziak ia, ez ondo. A ver, zetak irasinan zen baten gora indeten ere, behiko igual... Bai,